Kaixo, Anelore. Kaixo. Egia esan, asko ikusten ditun sukaldaritzako programak, osea, neon obsesionatuta. Egunero neon sukaldaritzako programak ikusten. Eta sartu nintzen pixkanaka, reposterikin, ez, amak bizkotxok egiten zitunen, eta beti neon sukalden. Denborakin konturatu naiz dela nire pasioa, eta geroz eta gehiago sukaldatzen dut, eta geroz eta gehiago konturatzen naiz dela gustatzen zaitena. Bueno, Basque Culinary Center da sorpresa bat egunero, osea, ez non ezer espero, eta hori, niretzako izan da, deskubrimendu bat egunerokoa. Nire burue, nire begirada erabat zabaldu zen, zentzu guztitan, eta sorpresa, laugarren mailan azkeneko egun arte izan da sorpresa bat. Inoiz ez nuke pentsatuko hemen bukatuko nola. Osea, niretzako ez zeon nire burun zeo zer irikitzea. Beste batentzako lanen ez dare zure ideiak bertan, ez? Eta guk nahi genuen, sukaldatu guk nahi genuna, gare pozik. Benetan, itxen dugu gustatzen zaiguna, da gure etxea. Eta azkenen nik uste klientek hori notatzen dutela, eta iriki genuen espresatzeko guk daukeuna barrun. Nei gustatuko litzaidake beize bueltatzea ikastea. Osea, aprobetxau behar da denbora. Benetan gero damutuko die ez bali badute aprobetxatzen, baina gehien bat praktikak. Osea, bizitza hor dago. Eta hor ikasten da, eta hor erabakitzen da. Eta lasai egoteko ez argi izateagatik zer izan nahi duten, edo zer egin nahi duten. Gero denborak bere tokin jarriko dira.